Geroz eta hiri gehiagotan ikus ditzakegu gaur egun hiri baratzeak. 1986. Urtean Bartzelonan hasi ziren. Baratze sare bat sortu zuten, eta baratze horietan parte hartzeko baldintza batzuk jarri zituzten. Bat, 75 urtetik gorakoa izatea, eta beste bat, baratzea dagoen eremu horretan bizitzea. Bartzelonakoa eredu hartuta, beste hiri batzutan ere sortu zituzten hiri baratzeak. Egia da, tokian toki baldintzak aldatzen joan zirela. Nekazaritza ekologikoaren filosofia dago hiri baratze hauen oinarrian. Ez da nork uzta hobea jaso, askoz ere hezitzaileagoa da. Naturaz ikasi eta lurra zaintzen ikasi. Hori da gure helburua saio honetan ere bai. Eta horregatik, nekazari profesionalekin eta baratze zainekin aritzen gara, zuei beraien jakitza partekatzeko. Gaurko saioa bidaurretan hasiko dugu. Mikel Etxegarai bidaurretako nekazariakeko lagunarekin pepinoa landatuko dugu gaurkoan. Bidaurretan jarraituz eta Mikelekin jarraituz ere, pepinoa jaso eginen dugu oraingoan. Aurreko batean, Mikel Baztanen eskutik, barazkigintza ekologikoaren oinarriak ezagutu genituen. Gaurkoan, horren inguruko gauza gehiago ezagutuko ditugu. Eta azkenik, baratzeko pikua katala. Inigo Segurola gure lagun eta adituaren eskutik, washabia ezagutuko dugu. Pepinoa, barazkigintza ekologikoa, washabia, zuek ikasteko prest, gu behintzat hasteko prest. Ongi etorri hiri baratzea saiora. Bidaurretara berriro ere. Mikel Sakarrarekin, baina bidaurretara. Eta gaurkoan zurekin landatu egin behar dugu. Normalean uzta jasotzen dugu. Gaur zer egin behar dugu, Mikel? Gaur pepinoa landatu. Pepinoa landatu behar dugu. Hau, pepinoa zuk esaten diazulako, pepinoa dela. Bestela nik enuke bereiziko, eh? Kalabazinaren nahiko antzekoa da, baina ostoaren puntan badauka punta. Bestea borobilagoa da ostoa. Eta hori da diferentzia bakarra, behiratu beharko nioke ostoari? Bai, familia berekoa dira, kukurbitazeak uste dut direla. Bale, eta orduan gaur pepinoa landatuko dugu. Bai, pixka luzatua dago. Galdera bat, pepino hau da, pepino edo pepinillo, ezberdina dira? Bai, hau frantsesa da. Bale. Frantsesa da, tartekoa dago espainiarra eta holandesa. Holandesa fina eta luzia da. Bai. Espainola motxa eta potxolua, eta hau tarteko gaz bada. Bale, hori da zuek jartzen duzuna. Bai. Orduan zer egin beharko genuke, ikusi dut hemen markatu duzula. Bai, gutxi bera bera indugu... Gutxi beti? Gutxi beti, hori da, gutxi beti. Esakan horrela esaten duzu, Bai. Indugu, proba bat, metroka izanen zen, metroka fila berean, eta 80 zentimetro gutxi bera bera fila eta fila artean. Bale, markatu zu 30ko horrekin, 80 horiek markatzeko. Hoi da, gutxi da bera, beti. Orduan, hoxe, jarriko genuen hemen, 30, 60. Nire matematikak ez dira oso onak, Ez. Ez. Ze aurreko batean ere zure lankidearekin, aingerurekin gaizki aritu nintzen. Eta hori da metroa, ez? Gutxi gora bera, zuk esan duzuna. Bakotxan hanka, metrua. Gero nola teitzen den? Osa, 80era eta metrora. Bai. Aitzur txikiakin. Bai, eskuko aitzurra. Orduan. Nola komeni da lurra egotea, Mikel? Ez du fina egon beharrik, nahiko gogorra da. Berdintzaio orduan? Bai, denbora luzea ez egon behar denez. Ez da letxuga bat bezala edo behar dula, karo, epe motzean asko azitu. Bestela igotzen dira letxugak. Hau ez da igotzen, hau fruitua da. Eta gero purerako erabiltzen ditugu. Hori da. Hau fruitua da eta orduan egon behar da denbora luzean. Denbora luzea da esaten duzunean, zenbat da hori? 2 hilabete, 3. 2 hilabete bai, ez? Bai. Lehenengoa jaso. 3 ere bai. Hau da nahiko berandu gabiltza, baina bueno, gero ikusiko duzu nola egin dugun asoziazio bat ere, asoziazio ez, tartea aprobetxatzeko egin dugu... Karo, zer hemen, 80ko tartea hontan, hau probestuko duzu, hau hasi bitarte? Hoi da. Bale. Hoi da.
ziklo motzeko landare bat, ostokoa, beti. Edo borraja, edo letxuga bat. Vale, eta hori egina duzu, gero erakutsiko diguzu. Bai, gero erakutsiko dugu. Bai, gainera nahiko azitua daude eta polita dago, erakusteko. Eta hoxe, honekin ja, izanen genuen. Pepino landare batek, Mikel, Bai. zenbat eman dezake? Landare batetik ez duzu bat ateratzen? Ez, horregatik, baina lehengo astean atera genituen landare bakoitzetik kilo inguru, aste batean. Eta gero landare berak ematen dizu, jarraitzen du ematen? Bai. Hori da, behin moztuta. Ze ez dugu tiratzen, moztu egin behar dugu. Moztu bai, nabalarekin, bai. Gero hartuko dugu ere bai, pepinoren bat. Bale, ikusiko dugu gero orduan. Bale, orduan ematen duela, behin jasota ere ematen du. Bai, honek, zerbait gehiago behar du? Oain ura, zanantzen. Ura. Simplea da. Baina markoa distantzean nola nahiko handia diren, bai. Hori. Eta asko ematen duen landare gutxirekin ja desente emango du. Claro. Gazpatxoa egiteko, pepinoa horrela ensaladan jateko, mermelada egiteko ere. Pepinoa? Bai. Bai? Nahiko goxoa da, bai. Ez du sekula ditu? Bai, limoiarekin nazten da, eta oso goxoa da, bai. Vale. Eta esan duzu ura behar duela hemen, eta gero ziklo motzeko zerbait jarriko zenutela. Bai, tartean, bai, aprobetxatzeko. Bai. Baina bitartean, zelan gehiago beharko lituzke? Vale, guk jartzen dugu lurretik. Lurretik, denbora, baratzen nahiko handia dugu, eta hemen... Nahiko handia ez, oso handia. Aitz handia. Bai, aitz handia. Eta lana aurrezteko uzten dugu lurretik. Nahiko lehorra denez klima hau edo guraldia ez da fruitea usteltzen. Toki euritsua balin bada, arriskua dago, ezetasun hori dago, ezetasun horrekin fruitua lurran ukitzen duenez usteltzeko. Claro, baina hemen ez dago arrisku hori. Lesakan adibidez dena makilekin edo adibidez obratako baiekin ere, hauetako lurrean jarri eta hortik gora. Eta belar txarrak eta honek ateratzen ditu, bueno, karo. Bai, gurpildun aitzurrarekin ibiltzen gara. Bai. Eta bestela, hori hurbilean, adibidez, aitzur txiki batekin, eman, pixka bat. Baina, gero eta zaharragoa izan edo helduagoa izan landarea, estali egiten du lurra, orduan gero eta gutxiago. Eta gu jartzen dugun ureztatze sistema da tantaka. Orduan tantaka justo landaren erortzen zaio. Vale. Landarea oraintzuk landatu berria duzu. Bai. Arriskuan dago? Esan nahi dut, hemen gertu nizar hasten naiz? Bai. Ari naiz izorratzen, ez? Bai. Hoberena da uztea. Hasiera batez ere ureztatu eta behintzat 10 egun edo utzi. Utzi dagoen bezala ureztatu. Kieto barau. Bai, ez. Beti lurra ukituz gero, ikusiko dugu ea ezea dagoen edo lehorra dagoen. Lehorra balin badago puntu bat, batez ere hasieran ezetasuna beti behar du. Mantendu beharra da ezea. Sustraia txikia dira eta sufrituz gero ez dauka erreserbarik. Gero eta sustraia handiagoak, erreserbak handiagoa ditu. Pepinoa? Pepinoa. Lagundu diguzu? Bueno, lagundu ez. Erakutsi egin diguzu. Zuena da hau. Bai. Mikel, eskerrik asko. Beste batean beste zerbait. Bale? Erakutsi behar diazu gainera esan diazuna. Tarte hortan nola aprobetxatu dezakegun tarte hori, bai? Eramatera zu? Bai. Venga, guazen. Mikel, aipatu didazuna, bai ureztatzearen sistema hori, zuk esaten zenuna, eta baita aprobetxatzearen tarte hori, ez? Hori, ziklo motzeko barazki batekin, kasu honetan, aritzostoko letxuga, kogoioa, pepinoak hemen metroka, eta hori, gutxira bera, 80 metrotan, oza, 80 zentimetran. Hori da. Eta probesten duzu, hau bere ala hasi eta kendu dezakegu. Ikusten da hau 2 aste inguru ja egongo dela. Hori segituen hasiko gara mozten, ze kogoioa ja nahiko gogorra dago. Ikusten zaio, batzuk bainekan ez, ebine hori ja bihar igual hasiko gara mozten. Eta hori ikusten da pepinoa, oraindik ez daukala ez lorerik, ez hasi da, pixka bat. Baba bat. Eta hori, aprobetxatzen hemen badoa eta bitartean aprobetxatzen dugu lekua. Oso ongi. Erakusten diguzu gauza bat, baina gero ere nola probestu leku bera. Eskerrik asko, Mikel.
erakutsi guzu, pepinoa nola landatu eta baita pepinoa nola probestu bere lekua. Baina orain jaso egin barritugu, hauek aurretik landatutakoa dira, ez? Hauek ekaina hasieran, ekaina hasieran edo, bai. Eta ja jasotzeko prest. Bai, jara ematen dugu 2-3 aste jasotzen, hola azkarki, eta hori. Orduan orain da garaia jasotzekoa. Bai, karo, guk lurrean jarri dugunez, zailagoa da bilatzea. Hostoak tapatzen duelako fruitua. Non pentsatzen zenun jartzea bestela? Baiatan edo, soketan edo, egiten dira batzutan estrukturak makillakin. Hori da. Orduan, igotzen da pepinoa, baditu, ez dakit euskeraz narratzen den, zarzilloak erderaz. Erderaz ere ez dakit zer dien, zarzilloak? Ateratzen duena fruituak beste landareetan edo, naturalki, beste landarei altueran irabazteko. Zuri igual komeni, gero jasotzerak orduan. Baina, orain, gazteak gara eta bera jaitsiko gara. Bizkarra xuxenarekin. Hori da, xuxena, bale. Eta hori, beti ez da baztertu behar, makurtu eta belauna lurrean jarri behar. Bat lurrean? Bale. Ezkenan gutxiago nekatuko duzu hanka. Bale. Eta orduan jaso behar dugu. Bai, inmarko genuke pixka bat bilatu. Lehen aipatu dizut, landatzerakoan ez dugula tire egin behar. Moztu egin behar dela, ezta? Labana horretarako karri duzu. Eta nabala saiatu beti zorrozten. Horretarako, hemen dugu, karri dugu harrilla, ja zorroztu dugu, baina, beti zorroz. Bai, beti lan gutxigo egiteko eta hobe mozteko. Kamustu baldin badago arrisku gehiago mozteko. Eta moztu beharko genuke zurtoinaren zati hortatik, ez? Bai, hori da. Eta hemen ja ikusi du bat, badagona. Eta, ja egon nintzen, puztu eta gomarra da, eta baditu pintxo modukoak. Badaude batzuk ere lixoak direnak, ez? Edo ez, pepinoak? Igual holandesa, ez dakit. Ez dizut esan nongoa den. Lixoak dira, gero eta handiagoa direnean. Bale. Hasieran, adibidez hau, ukitzen baduzu, baditu puntuak, eta, granoa bezala edo, bai. Baditu pinporta txiki batzuk bezala. Eta pintxatu egiten du pixka bat, eta puztuta gomarra da. Ez igual sobera ere puztuta baldin badago, hazi gehiago ditu, eta pixka bat zailagoa jateko edo, bai. Utziko genio gehiago handitzen? Handituko, bai, baina hori haziak handituko ziren. Joan nintzen, hazia lurrera botatzera. Orduan, azala igual finagoa egin zen usteltze puntora iritsi arte. Tomatean bezala, tomatea landarean gelditzen da, usteltze puntu horretara iristen da. Haziak lurrera botatzeko eta bizirauteko. Eta pepinoa, ez dut uste denak, batean bat aterako zaizu gaizki edo nola bereizi dezaket nik? Adibidez, ateratzen dira batzutan horituak. Osoa egon litzateke horitua bezala, berdea beharrean? Bai, eta ez hola txuritua ez diolako eguzkiak eman. Ja. Baizik eta bai, horia. Horia dagoenean ez da oso santo. Nik uste dut, probatu dut eta baduka pixka bat zapore zaminagoa. Bai. Eta beste batzuk hemen baguna bezala, uste dut polinizazio txarragatik edo harrapatu diolako agian landarea berak. Ez dio gutxi garatzen, ez? Bai. Eta orduan hori punta ikusten zaio pixka bat finagoa. Baina hori da itxura kontua, ez? Besterik ez. Horia balego ez, ja zaporean eta nabarituko genuke, baina hori itxura kontua besterik ez. Bai, hori da. Pepinoa, lehen etzan hain beste jaten ez da? Orain gero eta gehiago entxaladak eta pepino gutxanak. Ni gazpatxoan oso guztia jaten du, bai. Eta mermelada esan duzu, ez? Bai, mermelada ere. Pixka zuritu, igual ez oso zuritu, eta oso goxoa gelitzen da. Animatzen du jendea... Animatzen duzu. Gomendioak ematen dizkigu, Mikelek. Bai. Modu ezberdin bat jateko. Ze azkenean barazki bat ohitzen gara era bakarrean jaten, eta aspertzera ere eraman gaitzake, baina era ezberdinetan jaten. Eta mermelada kontserba modu bat. Kontserba modu bat agontatzen dizula, neguan irekitzen duzu pote bat, eta aprobetxatu, udan ezin jan dituzun barazkiak, urte osoan zehar jateko moduak baditugu. Hori da. Jakin egin behar dugu. Eta lana egin udan. Ja, ez da bakarrik jaso. Zinurria bezala. Beti lanean, badagonean eta gero... Tarte batzuk atera bar jogu aixirako ere, bai, Mikel. Ateratzen dituzu, ez? Bai, hombre, bestako eta... Bale. Lagunekin egoteko eta egoten gara. Bueno, pepinoa, bai landatu eta bai jaso. Eskerrik asko, Mikel. Bai, zueri.
Mikel, aurreko batean, aritu ginen zurekin barazkigintza ekologikorako, oso garrantzitsua zela lurron bat izatea, oinarri bat. Oinarri bai. Gaur ere, barazkigintza ekologikoari buruz arituko nahi zurekin, baina karren nauzu onera, hau zer da? Auskalo zer izango. Zer duzun hemen? Bueno, hemen daukagu, landaketa honak lortzeko lehenbiziko urratsa. Eta da, landare propioak, hazi propioekin egitea, bertako motak erabiltzen gure hazitegia. Orduan, begira, hemen duzu hazitegi bat. Hoi da. Bueno. Eta, esan dudan bezala, oso importantea da bertako motak, haziak eta landareak erabiltzea, eta prozesua gu geuk egin dezakegu. Hori sustrato pixka batekin, behar den ezetasunarekin, eta temperatura kontrolatzen albada bezalako hazitegi batekin, lortu ditzakegu gure lehenbiziko hazi txikiak, eta gero ja handitzen direnean, koskortzen direnean, lortu dezakegu bezalako landareak ja landatzeko prest. Leku aldatuko ditugunak eta landatuko direnak, ezta? Hoi da, lehenik eta behin hazitegitik atera, birlandatu, bale. Halako lorontzi handi batera eraman, edo baita ere, segun ze tamaina duen edo ze mota den, zuzen erabili dezakegu lurrean. Eta hemen kasu honetan, zu jakinen duzu, baina nik ikuste ditut belar txikitxo batzuk. Bereizi dezakegu zer dan edo markatu beharko genuke? Markatu behar duzen, gainean adibidez tomatekin erabil ditzakezu hainbeste mota. Orduan, merezi du markatzea mota eta baita ere data. Oso importantea. Eta horrela lortuko dugu gure barazkiak, gure haziak. Hoi da, eta oso polita da baita ere truk egitea besteekin, mota berriak jasotzeko eta zu baita ere landu duzuna emateko. Oso ongi. Bale, baditugu landareak. Orain? Orain, bankaletara. Venga, guazen bankaletara. Oso ongi. Mikel, bankaletara ekarri nauzu, baina bankalau berezia da. Bai. Arrazoiren bat? Gela bat bezalakoa da, erakusteko nola egin behar diren rotazioak. Eta zergatik egiten dira rotazioak? Lurra ez nekatzeko. Bermatu dugu emankortasuna, baina beti gauza bera, landare bera, landatzen badugu, azkenean lurrak nekatzen da, eta hasiko ziren arazoak, plagak eta gaixotasunak hasiko ziren. Orduan, osasuntsu mantentzeko egiten dugu urtero edo sasoiero landare mota aldatzea. Eta badaude orokorrean 4 talde. Izango dira alde batetik sustraiengatik erabiltzen direnak, azenarioak bezala, fruituengatik, adibidez kalabaza, haziengatik babak, edo ostoengatik, berdengatik zerbak adibidez. Eta orduan, zuk esan bezala, aurten landatzen baditut adibidez azenarioak eremu batean, datorren urtean eremu horretan landatu beharko nituzke fruituak, hori da. Horrela mantentzen dut lurra osasuntsu? Sasoian, bai. Eta gainean sustraien sakontasun desberdinak ere lantzen dituzte gure lur puskak eta mantentzen dituzte sasoian. Eta uzta ere izanen da, normalagoa, baino eman dezakenari pixkat akorde edo, ez? Hori da. Lurra baldin badago, nekatua, esan dezagun, ez dit emanen ere uzta eman beharko luken bezala. Hori da. Asko ikasten ari nahi zurekin, Eta oso importantea ere, lurra ongi mantentzeko ez zapaltzea. Ez dugu zapaldu behar. Horretarako edo bideak ongi markatu eta hortik beti zapaldu, edo bankalak altzatzea hemen bezala, eta horrela lurra nahiko osasuntsuago eta estruktura finkoagorekin izango da. Orduan, bankalak edo behintzat lurra ez zapaltzea ezinbestekoak. Antolaketak ere hemen izanen dugu zer ikusirik, ez? Bai. Hemen ikusten dugu, hemen daukazu rotazioaren bankala edo deitu diozuna, baina baditugu beste bankalak ere, bai, zer ere non landatu. Hori da, programazio bat behar dugu, nolabait antolaketa egiteko, eta hemen badaude taldeka baita ere, edo bankal bakoitzak badu bere programazioa eta badakigu, hor adibidez, kalabaza baldin badaude orain, neguan izango direla baratxuriak. Orduan bakoitzak badu, eta horretarako badugu hor pizarra bat, jakiteko pertsona guztiak ze momentuan dagoen bankal bakoitzak. Antolaketa handia,
zenbat ikasten dudan, Mikel? Behar da. Behar da, denetarako, ez da? Bai. Gure nekazariak egin dute beti programazioa, batzutan paperean, beste batzutan buruan, baina beti zekiten non, zer eta noiz. Zenbat zekiten, jakin gabe, zekitela. Hoi da, bai. Oso ongi, Mikel. Eskerrik asko gaur ere. Zuei etortzeagatik. Gaurko saioan hemen nauzue arbi honen sustrai batzuk ateratzen. Ez da oso ezaguna gure artean landare hau, baina hau zaldi arbia deitzen diote, inglesez horseradish, erderaz rabano rustiziano, hau da Europa norteko herrialdeetan bide bazterretan eta dola ateratzen den arbi bat. Arbi honek badu bereizgarritasun bat, da sustrai hauek gordetzen duten zaporea. Arbia, arbilorea, kasu honetan, hau da, ikusten zuen, lore txuri txiki batzuk, ez dira ondoegi ikusten, baino lore hauek ze familitara dagokion, ze familira dagokion adierazten digute. Kasu honetan dira, kruziferoak. Arbi guztiak, kruzifero familikoak dira. Eta ezaugarria da, hemen kasu honetan ondo ikusten da, lore hauetan, 4 petalo izaten dituzte, eta hori da kruziferoen familiko ezaugarria, lore aldetik. Bueno, goazen botanika alde batera uztea, eta arbi honen deigarritasunak azaltzea. Ni arbi honen berri izanun Pragan gurasoekin bidai bat egin nuen, eta han, kodillo, ez? Zerrian ukabila jaten nahi ginela, bazegoen plater hortan olako ensalada txuriantzeko bat, osea, olako laska batzuk gutxi, tira batzuk olako txuriak, eta dastatuta. Hasten da. Eta, jode, zer da hau? Wasabian berdina da, nola restaurante japonesetan jartzen duten pasta berde hori sugurrera iristen zaizun pikante baduna? Aida, eske pila, hasi dian ere gorputz barruan gauza gertatzen, ez? Eta, lortu nuen, hango hizkuntza egin daula ala modun, jakitea, entxalada txiki hori, laska txuri hoiez osaturiko entxalada hori, zaldi arbian, sustraian ensalada bat zela, eta hor gauzak lotuta, aurkitu nun badagola arrazoi bat, hau txerri ukabilaren plater horrekin nahasteko. Kruziferoak, eta batez ere arbiak badute gaitasuna gure gibelaren funtzioa areagotzeko eta indartzeko. Hortaz, koipe asko daukan jaki batekin eukidezak egun digestioa sakona, astuna izango da, baina jaki hori arbi parte batekin nahasten badugu, bai lorea direla, hostoak direla, sustraia dela, gibelaren funtzioa areagotuko dugu, indartuko dugu, eta digestioa askoz ere arinagoa izango da. Horregatik daude plater tradizional batzuk arbia eta haragi koipetsua nolabait nahasten ditunak. Eta bat, Galizian bertan, ez? Lakon con grelos. Lakon da zerriaren parte koipetsu bat, eta greloa da arbi baten lora. Lora oraindik iriki gabea, baina irikitzen diren greloan lora honen iguala da. Arbiak gibela aktibatzen du, eta orduan, koipea askoz ere hobekiago digeritzen dugu. Beraz, gaur egun restaurante japonesetan jaten dugun pasta berde hori ez da benetako wasabia, zaldi arbiaren sustraiakin egiten den pasta bat gero berdez tintatzen dana, eta hori da jaten duguna, bestela benetako wasabiakin egindako pasta bat oso garesti izago ditzateke gero azalduko dugun moduan. Hau da beste landare bat, baita ere, arbi familikoa, wasabi bezala saltzen ari diranak, baina hau ez da wasabia. Honen osto bat janezkero, sustraia bota, eta ostoa barrura. Badu zapore berdintxua,
pikante maila askoz ere bajuagoa da, baina badu wasabiaren oroimen hori gerturatzen dugu. Mostazak badu baita ere sugurreko pikante horren gaitasuna, ez? Eta mostaza zer egiten da? Arbien aziekin. Lora iguala da, hor sortuko diran lekatxoetatik jasotzen den azioiekin, horiek presionatuz egiten da mostaza. Eta hau da mostaza ingles bat, baita ere benetan potentea dana. Hemen azkenean zutan jarri naiz eta buru guzia, arpegi guzia gorri-gorria, eta sua sugurretatik ateratzen. Ja, jode. Buah! Hau da nolabait gozatzea sufritzen, ez? Badu pikanteak puntu hori, ez? Baina nahi gustatzen ez gero pikante hauek sugurrera juten dianak eta gero alde egiten dutenak. Piperminetatik eta piperretatik ateratzen dugun pikantea, kapseina hori barnera sartzen da, eztarria erre egiten du, eta gero hurrengo egunean kaka egitea juten zenean, ipurdiak ere erre egiten du. Bueno, bi hauek ez dira wasabia. Zein da benetako wasabia? Hau da, benetako wasabi baten landarea. Ze bere izgarritasun du? Hau Japondik dator, hau leku eguzkiak eragiten ez dion, jotzen ez dion, erreka bazterretan landatu behar da. Sustrai hauek lurrezetan egon behar dute murgilduak, ur garbi-garbia izan behar du. Eta hemen ikusten zuten zurtoinoi, landare honek ditu urte pare bat. Hemendik beste bi urteta zurtoin honek olako lodiatxo bat izango du, eta mainan 15 zentimetro garatuko ditu, eta hori da benetako wasabia. Hori azalak kendu, raiatu, eta benetako wasabiak badu baita ere pikante hori, baina aldi berean zapore fin batzuk ditu sustrai honek beste hauek ez dituztenak. Hau benetan garestia da. Kontuan izan, 3-4 urteko denboraldia behar dula zurtoin bat garatzeko. Honek urtero olako 100 botatzen ditu. Orduan, pasta berde hori honekin egin beharko balitz, garestiagoa izango litzateke, eta gainea pasta eginda ditun usain horiek galdu egiten dira. Beraz, freskotan zoragarria da benetako wasabia, nik ez da segula dastatu, baina hala esan didate dela, itxoin beharko ditut urte pare bat, honen zurtoina dastatzeko, baina ikasi dugu wasabia, benetako wasabia zer den, ez da kruzifero bat gaina, ez da kruziferoen familikoa, aman komunean du pikantea, sugurrera igotzen den pikante horietako badala, eta gero desegiten dena, eta jaten dugun pasta sustrai honekin, zaldi arbien sustraiarekin egiten dela. Eta wasabi bestela saltzei duten beste arbi hau, ez dela wasabia. Zenba gauza ikasi ditugu gaurkoan, ez? Venga, gora wasabi, gora pikante, eta venga, gora gu. Gaurkoz, hau izan da guztia. Ikus dezakezuenez, gaurkoan bidaurretatik esaten dizuet agur. Bidaurretan etxean bezala tratatzen gaituztelako. Datorren astean badakizue berriro ere zita duzuela gurekin. Ostiralean, gaueko 9:00. Bitartean, ongi izan, aio!